Don, don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Zein pozik nagoen berriz ere zuekin egotean. Baina, noski, beti bezala, Mirri eta Txiribiton ez dira hemen. Esan didate gaur etortzeko, gaur zerbait erakutsi nahi zidatela, baina, noski, beti Txirri puntu-puntuan, eta Mirri eta Txiribiton sekula santan ez dira. Kaixo, Mirri eta Txiribiton. Gertatzen osaba! Ara, zer dala eta zuek bi erratzoiekin? Pasa, hauek erratzak! Zegin zaituzte Euskal Telebistako garbitzaile nagusiak, ala? Esalduk ikusten! Zer dien hauek? Erratzak? Kitarrak! Osaba! Gitarrak! Kitarrak! Eta zertankerako gitarrak dira ba? Elektrikoa! Gitarra elektrikoa. Eta, por cierto, nun dute entxufea? Entxufea? Pilazkoa dituk! Pilazkoak dira. Ederki, eta zer, kontzerturen bat jotzeko asmotan, ala? Noski! Talde bat antolatu diagu, rock talde bat! Talde bat antolatu... eta izenen bat edo aukeratuko zenuten, noski? Izena proposa! Izena proposa, zer izen nipini diozueba? Txintxilikaio apartak! Txintxilikaio apartak. Bai! Sus Maria eta Jose. Txintxilikaio apartak, Pasa, tio! baina ze izen itxusia. Nik musika talde batien nioke unalako izeni jarriko, Mirri eta Txiribiton. Nik jarriko nioke izen politako bat. Urretxindor kantariak, esate batera. Hauxe tipo Margarita! Beno, hori atsegin ezpazeizue, goizaldeko intza. Kampo la roxa! Gu gaituk artistak eta geu jarriko diago izena, eta gabo! Beno, eta zer? Jotzeko dispuesto zaudete orduan? Itxoin pixka bat, afinatu inbiar diago. Ledoizi afinatu egin dira. Afinatuta! Ea, jarri gitarrak, Txiribiton. Ondo? Ea. 1, 2, 3, 4, 5, amabi! Manindo ala kalea, manindo ala, zaborra, zarama, kaka guztia, horian batean, txis, txiza, eta orkitu nuen, zakar kubo bat, kubo batean, xato nituen eskua, kubo bat, Miri, nahikoa, kuku bat dirudizue honela ese kukuka. Kukukua? Bai. I bebea ordun. Meserez, milize kukuta zebele, baina nola egin ditezke honelako letrak Euskal Telebistan hori egin esen diteken zerbait da. Eta zenolako musika, baina ez duzu ez musikarik, ez letrarik, ez hori astakeri bat besterik ez da. Rock gogorra duk. Hau duk mundu guztian moda den dagoena. Tira. Arrek azta un dia lortzeko ise beharre. Ara, Mirri eta Txiribito, nik gauza bat proposatzen dizuet. Karriko dizkizuet beste musika gailu, bitxiagoak. Eta roko gorra egin nahi baduzue, zaudete orain natorreta. Beste musika tresna bitxiagoak. Hauek etxaldia banaiko bitxi. Ea xerek altzen diguen. Ara, Mirri eta Txiribiton! To! Ea.
haze politia. Ik, globoa. Ik, onoko traste hau, eta nik beste hau. Txirri, eta afinatutan daude. Hauek beti daude afinaturik Abo? Mirri eta Txiribiton. Hasi Ea. gintezke jotzen ikusiko Probatxo duzu bat. zein bikeia diren. 1, 2 eta 4. Ez Mirri ez Txiribiton. Bai, Honela ez dago musika jotzeri. Oso politia. Oso Hau duk ikusi. rock gogorra Hau ez eta da ez. autoktonoa. Ez da ez rock eta ez ez. Bai, jauna. Oso aproposa. Eta Beraz- gaina oso praktikoa. Horrek txapela bate baten dike. Gustatzen zaiak, Jo nahi Bai. baduzue jo, baina... Orain falta zaiguk letra asmatzea. Beno, baina polita izango da, ez? De honek asmatuko diat, ikusiko du nolako letra politia. ea ba nolako letra. Hau bai izango dela rock gogorra. Ea. Euskal Telebistako zuzendaritza, atxikuti. Hitz egiten ez daki. Tira, Mirri, mesedez. Ez daki hitz Baina, egiten. Mirri, hori ez dira esan daiteke. Teleberriko guztiak tontuak dira. Mirri, mesedez. Tontuak dira. Mirri eta Txiribiton, mesedez, gure lankideak direla. Eren herrisa dolde, sorgin bada. Baina nola esan dezakezu hori, gure lankideak dira, eta ez dago nire esaten. Xabier Zalduak, bigote postizu badu. Xabier Zalduak. Mirri, mesedez, kontxo, bota egingo gaituztela telebistatik, baina hori ez dago esaterik. Xabier Zalduak bigote postizu azuk. Baina, tira, ez honelakorik esan, azarratu egingo dira gurekin, eta bota egingo gaituzte mendikan. Ke? Honelako ginditik beti honelako gauzak esaten. Ara, telefonoa. Guri bronkaren bat botatzeko dela. Agian zoriontzeko. Bai, esan. Arratsaldeon. Euskal Telebistako zuzendaritzatik hotz egiten dizuet. Zer izarete, Mirri eta Txiribiton? Roko gorra egiten. Zuen Euskal Telebistako azken eguna izan daiteke hause, Espada nola behintzat, erretraktazio nabarmen bat espaduzu egiten. Ze uste duzu zuek? Kalera hemendik, Nahi dituzuen gauz guztiak esan ditzakezuela zuek? Euskal Telebistaren ohorea ez dakin non jarriaz eta lankide guztiona? Ikas ezazue txirrigandik, tipo jatorra eta zintzo, orain ere ikusi duzu nola portatu den? Eta zue biontzat, ordoak izue, telegrama urgente bat, Euskal Telebista eta bere lankide guztioi barkamena nola eskatu adiraziz. Eta ojo, Agur jauna. Agur. Esten orain telegrama bat... Iderrua esan duk. Iderrua, ekarri izkiguk musikatzen nahi zuzioiek eta etzaile guztatu. Mila bider izunelako. Ara, hemen dator. Eskerrik asko mutiko, eskerrik asko. Esan dizuet, honela, txantxetan ibiltzerik etzegoela, Mirri eta Txiribiton. Ea zoriontzen gaituen. Nola zoriondu gaituzte? Baspare. Ez dizuendik esan ba? Euskal Telebistako langileak asanblada egin dute honen ondoren. Eta zer erabaki dute? Eta Elen Elizarraldek zer esan du? Danak barne pentsatzen dut. Baina Eta maite gaitu, benetazko ala ez? erretraktazio bat espaldin badago, eta barkamen oso eskatzen ez baduzue, bota egingo zaituztela, Mirri eta Txiribiton. Beraz tira, eskatu barkamena. Eleneri? Guztioi! Honela ez, Mirri, belauniko eskatzekotan, barkatzeko esatekotan, belauniko egin behar da. Belauniko? Noski, Belaun bakarra jarriko dugu, Mirri eta Txiribiton, baina humilki eskatu behar da, belaun, ez dira, barkazioa. Beraz, jarri bi belaunak lurrean. Eta eskatu barkamena. Barkatu favorez Euskal Telebistako langilea. Mirri eta Txiribiton, hemen ez du hori esaten. Hemen esaten du, erabat makurturik egon behar duzuela. Erabat makurturik, humilki barkazio eskatuz, egin duzuena oso gogorra delako. Baina, Xabier Zalduak bihote postizua du. Mirri, mesedez, kontxo, eskatu barkazioa. Kontxo? Barkatu jamalaji, barkatu jamalajo, barkatu jamalaji, barkatu jamalajo.
Igotz, azer nolako zartadak eman dizkiedan Mirri eta Txiribitoni. Ipurdia, pañalakin nire mango txora. Ipurdian txintxoiak eukitzen ez direlako, bestela, Zila purita, Gustatuko litzizuk erunako golpea zuri ematea, Ez? Ez? Zergatik hori? Minatzen alako. Bai, baina zuk Mirri eta Txiribitoni. Ni bai, porzu. Noski! Jo, ze zoriontxua zeran, Igotz retolaza. Arrieta. Arrieta. Taurrena? Ibar gongoitia. Jontxo. Bizkaitarra zerazu. Bai, Nungua? musikakoa. Musikakua. Zerri polita den musika, ez? Bai, Segurun polita dela? bai. Zer du polita izateko musikak? Herri zabala dalako. Da etxaundia dituelako. Da baserria dituelako. Da mendia dituelako, asko. Eta Igotz bizi delako? Bai, Zer egiten duzuzuk eozein egunean, ba? Jar dezagun, igande goiz batetan, zer egiten duzu? armusatu. Zer? Armusatu. Armusa zer? Armusatu. Armusatu? Eta hori zer da? Goizeko bazkaria. Armusatu da goizeko bazkaia. Ja. Eta zer armusatzen duzu? Ni lehenengo kolakaua, Bai? eta gero pastela. Txo! Ondo, Ni armusatzera joango naiz edozein egunetan musikara. Baina ez dakizu non dagoen etxea. Asmatuko dut. Oi? Aizu, egia da haundia izaten zerenerako baserritarra izan nahi duzula. Bai. Zergatik hori. Beak gustatzen zaidalako. Beia gustatzen zizkizu? Fenomeno! Neri ere, bai! Bai. Nolako beia gustatzen zizkizu? Zikinak. Zikinak. Eta baserritar izatea zergatik gustatzen zaizu? Pasatzetik ilibier dalako. Zen azka! Zegatik. Zikinkeri artean ibiltzea gustatzen zaizu? Bai. Venga, mutiko, ez unalakoa izan, hombre. Pentsatzen nuen beste gauza bat zinelazu? Bueno, zertan etorri zera, Dondon Kikilikona. Txiste bat kontatzera. Txiste bat? Bai. Polita ez bada, asarreturik edituko nahi zurekin, Kasi behipini. Kontatu txistea. Egun batean, gizon bat, auzokoa bizitzatera joan zan, da, esan eban. Timbre joan ez, da, trin, da, esan eban. Da, oinorretxien, da, kontestezien etxetik. Ez, erosketak egitzera joanaz, da, esan eban, gero timbre joanak. Eskerrak, enazan letorri, inorrezta betxien da. Ondo! Vale, nire laguna izaten jarraituko duzu. Aber zenbat pusterri ematen dizkizute. 3 asteko, 15! Pusterri! Bravo! Lander Euba, zarazu, ezta? Zuk ere baserritarra izan nahi duzu? Ez. Eskerrak, mutiko garbi bat behintzat. Zer izan nahi duzu zuk handia izaterakoan ba? Ertzaina. Zer? Ertzaina. Ertzaina? Bai. Zergatik? Kotxeari multa pitzeko. Zer? Kotxeari multa pitzeko. Hala, eta hola esaten du, kotxi multa ipinteko? Zergatik hori? Ze ondo? Eta nik kotxean banoa, egun baten ikusten bano duzu kotxean eta multa apiniko didezu neri ere? Bai. Baina zergatik? Harin zoazelako. Harin noalako? Bai. Eta poliki banoa? Ez. Bueno, eskerrak. Eskerrak, ez direla danak txarrak. Bueno. Zuk hor kantatzera etorri zara, ez da? Bai. Ze kantatu behar diguzu? Euskaldun jaio nintzen. Oso kanta polita da, ez da? Gainera, bakarrik kantatuko duzu edo lagundu egingo zituzte? Lagundu. Zenot, denok? Zure gelako guztiok? Bai.
Gure gelakoak eta dakizenak. Nola izena duzuen ikastolak? Urretxindorra. Urretxindorra izena du? Ze izen polita den, ez da? Bai. Bai? Bai. Eta ikastola ere polita da? Bai. Bai? Bai. Bueno, hasi kantatzen. Euskaldun jaio nintzan, euskalduna hasi, euskara utzik amak eustan irakatzi. Euskara maite maite, egon eugaz beti, euskara hilezkero ez dut gura bizi. Euskaldun jaio nintzan, euskalduna hasi, euskara utzik amak eustan irakatzi. Euskara maite maite, egon eugaz beti, euskara hilezkero ez dut gura bizi. Bikain kantatu duzue. Bai zuk eta bai zure ikastolakoek. Ez zenbat pusterri? 15! 15! Primeran! Zin eska politia den Betisa Aspe. Eta ze izen polita duen, ez da? Polita da zure izena, ez da? Betis, mikroa pixkat berago jarriko dut, zure aurpegi politori hobeto ikusi dezen Euskal Herri guztiak. Gainera, esan didate Betisari oso gogoko zaiola atletik. Ez da? Zergatik? Zazmindetxe ikusten du. Zure aitak ikusten du? Eta ze joten da, futbolera joten da igande guztitan? Ikusi. Ikusi egiten du, noski, ikusi. Baina joaten da ikustera. Ezta? Bai. Eta ezagutzen dituzu atletiken jokalariak? Zeintzuk ezagutzen dituzu? 3. Ia, esan nortzu diren. Zubizarra eta Sarabetagoeko. Eta zuri denetan gehien gustatzen zaizuna zein da? Zubizarreta. Zergatik? Zer portero hona da. Portero hona da, ez da? Eta altua, ez da? Eta guapua? Bai, zuri gustatzen zaizu? Oso. Bai. Gaur zer egin behar diguzu, Betisa? Noski, atleti gustatzen zaio neska bati, hori egin behar du, gimnasia, ez da? Gustatzen zaizu zuri forman egotea? Bai. Ea, egiguzu gimnasia orain. Atoz. Azkenekoa, egin azkenekoa, ea. Falta da azkeneko. 1, 2, 3! Oso ondo! 14 pusterri! Ui, mutiko honi gora igo beharko diogu. Jesus, ze altura duzun. Unai Ortuzar. Bai. Musikako mutikoa. Bai. Musikako mutikorik haundienetako bat. Ez da? Nahiko haundia, ez da? Bai. Nahiko haundia. Gainera, ingelesez hitz egitea omen zaio oso gogoko. Bai. Bai? Bai. Zer dakizu ingelesez esaten? Aulkia. Nola esaten da aulkia? Chair. Zer? Chair. Txe? Chair. Bai. Zea raroa, ez da? Ni seguru nago inglesei txe hori esaten badie, esertzerakoan lurrera horiko direla. Ez? Ez. Eta zer gehiago dakizu esaten? Ura. Ura nola esaten da? Water. Komuna da hori. Ez. Nola esan duzu? Water. Komuna. Ura. Ura? Bai. Seguru? Bai. Pentsatzen ari naiz ingelesak zikin oso batzu direla eta txixa egitera piztinetara joaten direla. Za. Bai? Batzutan. Batzutan. Baina zu etzera zikina, ez da? Ez. Zu izango zera osagiria, esan didate. Bai. Zergatik hori? Ze jendeari osatzeko. Osatzeko? Bai.
Bai? Eta atsegin altzaizu hori. Bai, Zergatik? ba jendeari lagundu ikitzazuleko. Bai. Eta oso desosatu baldin badago ere konpondu dezakezu? Igual, Igual. bai. Ze tankerako osagile izango zerazu? Ba... danelako. Danetakoa. Osa, guztia konpontzen duena. Bai. Etorrek ekarriko dizute batera bat apurtua bat, eta zuk, hemendik josi, bestetik pintxatu eta bestetik melkromin eman, eta hala, kalera, ezta? Bai. Primeran! Unai, zer egin behar diguzu gaur? Gomana jolastu. Baina zure lagunekin batera, ezta? Bai. Venga, lagunak etorri onera uneikin jolastera, korri, venga! Atera goma! Eta hasi. Hortxe. Ja, nahi duzuenean. Primeran! Aizu, oso polita egin dizuena eta gainera oso animatua. Ea zenbat puxtarri ematen dizkio zuen, Unairi. ematen ditugu! Batenak 15! 15 puxtarri Unairentzat. Ekaitze Bilbao. Bai. Zein da munduko ziklistarik onena. Etxabe. Esan fuerteago ez dutela entzun. Etxabe. Ez dut sinisten. Bai. Marino Lejarreta hobea da. Ez. Baina Gorospe hobea da. Ez. Baina Kabestani bai. Ez. Zurgatik ez. Zez. Etxabe hona badalako. Bai. Bai. Gustatzen zaizu zuri bizikleta eta hori dena, ala? Bai. Eta zu ibiltzen zera bizikletan? Asko banea. Asko ibiltzen zera? Bai. Nola ibiltzen zera? Ba, frenu barik eta. Ze? Frenu barik eta. Frenu barik ibiltzen zarela? Bai. Malda gora edo malda bera? Bizetara. Oi, Jesus, Maria eta Jose! Eta ez alduzu inoiz sartakorik hartu? Ba, batzuten hartu inbier. Bai, Eta atsegin zaizkizu bala? Ba, Bai, Bai. Kolpek hartzea atsegin. hartzeta aurrera. Izen eska divertitua den hau. Gainera abeslaria izan nahi omen duzu, ezta? Bai, Ahor sona duzu? bai. Nor baino hobea? Ba, Mirrik baino hobea? igual. Iguala ez, neska, asko zer hobea. Mirri, horren ez da entzuten ari. Mirrik du munduko ahotsik zarrapastrasoena. Igual logiko deu. Bai, oso txarra du. Ba. Zuko hobea duzu, ezta? Gaur gainera zerta etorri zera, kantatzera. Bai, Ze kantatu behar diguzu? urdinaren posetan. Oi, ze polita. Kanta polita da, ezta? Bai. Bueno, hasi kantatzen dituzunean. Urdinaren posetan, txoria kantari, aizeari musuka, dantzan larro zabi, argi eta kolore, uzai eta bizi, uda berri goizeko, balet zoragarri. Urdinaren posetan, txoria kantari, aizeari musuka, dantzan larro zabi, argi eta kolore, uzai eta bizi, uda berri goizeko, balet zoragarri. Ez da harritzekoa, 15 puxtarri ekaitzentzat. Esaten ari nintzen ez dela harritzekoa zuek musikakoak izatea. Musikari oso onak zeratelako, ez da? Tira, segi ekaitze, gero arte. Eta etorbedi Idurre Urrutia, bere soinu eta guzti. Idurre dugu?
musikako ikastolaren izena esan duzu Urretxindorra dela, ezta? Bai. Ze izen polita duen, bai ikastolak eta bai herriak, ezta? Bai. Esaten ari nintzen, zuzerala taldeko intelektuala. Bai? Bai. Bai, irakurtzea oso gogoko zaizu, idaztea ere bai pitin bat, soinu jotzea ere bai. Gezurretan ari naiz? Ez. Ez, dana egia da, ezta? Bazu intelektuala zeran ez, esai guzu, nolakoa da ikastola? Handia. Nolako handia? Bueno, hori idaztea oso polita da. Eta, ea, zer berezitasun dituzuen ikastola horrek? Zu etxera joaten zeranean eta gurasoek galdetzen dizutenean, zer egin duzu gaur ikastolan, zen entzuten duzu? Idatzi. Bai, idatzi. Idatzi egin duzuela, eta zer gehiago egin duzuela? Bale, irakurri. Irakurri, noski. Zuri atsegin zaizkizuen gauza guztia, ezta? Bai. Bai, eta herria nolakoa da, ja. Lehen esan du igotzek, baina igotzi ez diot kasorik egiten. Balita dela, hundia dela, ja, esai guzuzu nolakoa den musika. Zabala. Zabala da? Polita. Polita. Eta ingurunean zer du, itsasoa edo mendiak? Mendiak. Mendiak. Mende berdeak? Bai. Bueno, ez dira urdinak izango gintzat? Ez. Berdeak dira noski. Eta harriak ere badituzte, haitzak? Gutxi. Bai. Pinuak? Bai. Bai. Eta bestelako arbolak ere bai? Bai. Bai. Bueno, nahikoa da. Eta norbaitek musika ezagutu nahi badu, joan da dilara, ez da? Zuk ze jo behar diguzu gaur? Porrusalda. Porrusalda bat? Hasi bajotzen. Zemat pustarri? 12 pustarri! 12 pustarri idurrerentzat, beraz, pikarentzat, eta ea bigarren zatian zer gertatzen den. Irutxitu txiki oiotegitik, jolasera omen doaz basora, eta basoan, gaua heldu zaie oharkabean, eta basoan, gaua heldu zaie oharkabean. Irutxiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta, biritugula geratzen direnak. Hiru izan eta, biritugula geratzen direnak. Artean erdikoak, puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Handiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta, txita guztiak galdu ditugula. Bat izan eta, txita guztiak galdu ditugula. Irutxita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan,
zer ikusiko eta zer ibizkorra, eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Irutxitu oien ama oioa, azeriak jandiola lepoa, eta oioa, azeriak jandiola lepoa, eta oioa, azeriak jandiola lepoa. Saltsak 42, pikak 44. Gaur garailen hori izango den misterio hutsa. Eta misterioa aitatu duenez, misteriozko joku bat proposatzen dizuet. Hala, Mirrik hitz bat erakutsiko dizue, saltsa eta pika. Baina hitz horren hizkiak beste hainbat hitzen lehen hizkiak besterik ez dira izango. Hala, ausartuko ote zarete sigla hoiekin esaldi bat egiten? Minutu bat duzue, saltsa. Minutu erdia. Ganbarara. 15 segundo. Astronauta. Raposoales. Sí? Raposoales? Hiru, bi, bat, eta 0. Ea, Mirri, irakurri esaldi bitxi hori? Sagua, harindiretan, ganbarara, astronauta, raposoales. Guztiz ulergarria eta bikaina da, beraz, 10 puxtarri saltsa taldearen zat. Pika, beste minutua duzue. Zona. Astoaren. Zilborra. Minutu erdia. Zalaparta. Amabost segundu falta. Aparta. Topatu. Topatu. Hiru, bi, Atzo. bat, Atzo. 0. Ea, irakurri bitxikeri hori? Gizonak astoaren zalaparta topatu atzo. Oso bikain, ulergarria eta poetikoa dela esango nuke. Beste 10 puxtarri pika taldearen zat. Hurrengo frogan, izugarrizko neurketa bat egin beharko dugu. Baina, neurketa esan dudanez, zuek postal batetan jarriko aldi dazue zenbat metro dituen kilometro batek? Zaudete isilik hemen zaudetenak, ez salatu. Zenbat metro dituen kilometro batek? Dondon Kikilikon, 625 postakutxatila Donostian, kilometro bat postalen zain gaude. Mirri, Txiribiton, prest altzaudete aste honetako zozketerako? Ekin ba. Anartzagirre, jurretakoa!
Irati Elorrieta Algortakoa. Eta Xabat Zabala Ondarruakoa. Iupi! Aste honetan beraz, Bizkaira joan zaizkigu Tortolika 3 diskoak. Aratz Iurretakoak, Irati Algortarrak eta Ondarruar Xabatek jasoko baitituzte alebana aste honetan. Eta esan dizuet, froga honek bai neurketa bat beharko duela. Eta zer neurtuko dugu? Ez dakit, baina suge bat egin beharko dugu. Suge luze bat. Hor kartoi batzuk dituzue, salsa eta pika, eta saiatu zaitezte alik eta luzeena ebakitzen. Ea ze taldek egiten dituen minutu terdian kilometro gehiago. Minutu terdi duzue. Minutu erdi pasea. Segundu, taldeak, 15 segundu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Amaitu da denbora, Mirri eta Txiribiton eazte taldek egin duen sugerik luzena. Bildu itzazue 3 zatiak eta ea non duen luzena. Bai, pista bat. Egina dago. Listo. Saltzarena ikaragarri luzea. Begira. A ver, Txiribiton. Begira, Honek boa bat egin dute. Hauek, sugelindako eskal bat ezpeiez. Tira, kilometro bat gorago, kilometro bat berago, biak suge berdintzua egin dutela aitatu beharko. Beraz, 10 apustarri bai salsa eta bai pikarentzat. Eta gauzak honela direla, saltsak 62 pustarri lortu ditu. Pikak berriz 64. Beraz, aste honetan garaile, pika taldea! Tira ba, zoriona guztioi bai saltza bai pikari guztiok oso ondo egon zarete. Oso pozik egon gera gaur ere zuekin, eta gaurkoz amaitzen denez, ozenki agurtuko dugu... Unibertsitatea, pailazoak Tokionera joan dira. Neskatil pinpirin batekin topo egin dute. Pinpirina baina tristea. Kala irakasleak kalabaza eman baitio. Txirri kalarengana protestan joan da. Eta ze emango eta bizti kalabaza.
kalabaza eman dit. Xasi jakintxua! Oite du gau! Xasi jakintxu eta xasile trauma! Kalabaza! Hemendik aurrera, ni izango nauk taldeko jefea. Nagusia, burua! Buru eta redato, tolo? Hain azkarra zela, hain listra zela, eta kalabaza batekin bidali dute. Mirri, baina ez egin farrerik izara joari. Kalabazak emate ez da gauza raroa. Bai horixe. Eta zergatik eman dizu kalabaza? Te guzti galpan ontzegoen enekielako. Oso ondo egina, esaten diat nik beti gauzak hobeto gordetzeko. Hala! Te guzti galpe herri bat da. Ameriketan dago. Herri bat? Txiribiton, gu biok sartu behar diagu tipo horrekin hitz egitera. Hitz egitera? Bai, hitz egitera, plisti plasta bimbilindan bala hitz egitera, ulertzen. Bai. Txiribiton, goazen. Baina... Ara, Txiribiton, gela politia dukau, Kalaren gela izango dukau. Txora, kala ikusten gaituen. Begira, begira. Badak izerren hori. Mapa bat. Estakik ezer, kontxo. Mapa, hor mundu atzeok jasota. Ikusten alduk hor, zera, gauza berde bat hor, Singapurren azpian nola dagoen? Hori xeduk Euskal Herria. Nola handa belarrez beteta dagoen, berdez pintatzen ditek. Zein jakintxu nahi zen, Urdin agertzen den guzti hori. Oie dituk Amerikanoak. Leku guztietan barra nola daude, Amerikanoa dituk. Horretxatik oso ondia delako. Uste? Baloi bat! Hau izango duk jolas lekua. Ea, boda. Hop! Esker! Txiribiton! Eskerrik asko! Eninduan konturatu. Baina, zer egin diozue Kosmeri? Ze Kosme? Kosme eskeletoa. Hau, begira, fantasma bat da, eta gure atzetik jatera zeitorren, eta orduan, zera, Txiribitonek eman dio baloiakin Ze baloia? Baloi honekin? Jainko bedenkatua? Munduaren globua baloitzat hartu bute. Bai. Honelako astorik ez dut inoiz ikusi unibertsitate hontan. Zaudete hor pixka bat. Erregalo bat egingo dizuet. Nik uste hau dela kala hori, Aiza maestik eritxura txarra, Erregalo bat emagarriko digu. Aizu gauna txirrik badu bat, Hago isilik akanarro. Zuentzat, ez duk nahikoa hau, Zuek... Puerto Oskurora! Eramango zaituztet! Zoazte, tira ba! Ire erruaren gatik eudeko hain hemen. Gela ilun honetan. Ire erruaren gatik bai, totolo. Kosmeri baloiarekin eman ez bezariz baio. Bai. 8. Fantasmakin kontu zibili biharra zeok. Ni beldurra zeukian nik, Ikosea? Haintzak iluntzen ari dela, Ia zeilun geudan, eta, oain ateatzen ditu fantasmak. Bokadilloa. Oain, olako leku batean eta bokadillotan bentsatzen. Beti goxea. Ontxo. Hainbeste goxea daukak. Ba, etzeo, zegateik. Zer jateik ez da hola. Ontxo. Ez zundiat, ontxo.
Nire kalabaza, eta zein dekeriarekin? Jan ere. Baina. Tipo honek xeuz Tripako mina izango duk, hainbeste gateaz. Gutxiko duk. Ai! Baina, soite kena bendik, baina... Nire estera jan nahi diteta. Xeuzte duk, baina esko bat naizela. Pausotzak. Bazetorrek kosio fantasma, baietar. Bazen garaia. Uste genuen etzintuztegula aurkituko. Kosmezelakoan. Eskerrik asko gure bila etortzeagatik. Ez derregatik. Hala, orain guazen kanpora, tira. Kalak txartu gaitu hemen. Kala proja horrek. Ze, Txiribiton, dagoneko ire gosetzen hasia aiz. Pajarua. Tira, guazen kanporantz, segi. Hau da, hiriko kalabazen zabortegia. Unibertsitatetik etorri, eta hemen botatzen ditugu denak. Jesus Maria eta Jose! Xema dauden, men gutxienez, 7 edo 10 badira, Hau isilik leloa, 7 edo 10. Hemen eundaka kalabaza zeudek eta. Arrazoi guztiz eman ikin hiri ere kalabaza, ai. Zer duzu, Txiribiton, tripako mina? Giza, joa. Tripako mina duzu. Txiribiton, gaixua. Nik badut tripako mina izugarria. Bai, eta mimo batzu biarritut ere bai, mimo txua. Tira, mirri, ez adi leloa izan. Normala duk Txiribitonek tripako mina izatea, unibertsitatetik ateratzean, nora joan da, jatetxe batera, jartzea. Ba, eta bi kalabaza gandizkik, beria eta neria ere. Lehendik? Eta ni oiasko nintzelakoan, izterra janaiz dian ere bai. Hasta izena. Oraindik hemen altzabiltzate. Nola. Xe zabiltzate eta xe zuek da, zera da hori. Esan dizu, nagusiak erakutxik nola tratatu behar gaituzun. Erakutsiko dizut, ikusi ondo. Zer modoz dago pailazo jauna? Ondo. Zeren beharrik baldu berorrek? Prestonako nahi duena egiteko. Ikasi, eta niri hobeago indik. Berdinez, hobeago, pailazo hobeagoa naizelako. Eta neskaz politkutun marduloni? Musu bat eskuan eman behar diozu beti. Muin eskuan hitzekin baino lehenago, ea? Sin pasarse, eskuan bakarrik, Beste lekuetan nik emango diot. Zer gertatzen zaio Txiribitoni? Txibiton! Kontuz! Txibiton, bai, ez da botatzen. Baina, zer da? Tira. Zer dia, hauen? Lasai. Txibiton! Harrapatutako perlak! Txiribiton ez hauzken sabelean! Zer dia, hauen? Zer da, hauen? Lapurra harrapatu dut! Nola lapurra? Aizu, Txiribiton ez da lapurra? Bai, hau da lapurra! Eta neronek eramango dut kartzelara! Venga! Baina nondik atera ditu Txiribitonek? Aizu, jauna, jakin dugu Txiribiton gartzelan sartu dutela. Eta, noski... Ez da lapur bat, Txiribiton? Baietz esango nukenik. Ez, Kasimiro baborrek hanka sartu egin du, horixe. Ez, Txiribiton izan zen perlak bere sabelera sartu zituena. Baina jauna hori ezinezkoa dela... Alzerrik ari zaretea aitzakitan. Aspaldi genbiltzen lapur horren atzetik eta azkenean zein izan eta Euskal Telebistako pailazoa Txiribiton. Eskarmentu ederra izango duzue. Bihar bertan zuzendariari deitu eta esango dio... Bihar bertan zuzendariari deitu eta esango diot? Esango diot... Pailazoa kendu eta teleberri jartzeko horren ordez. Barkatu, baina ez daukazu horretarako eskubiderik. Ez? Alde mendik!
Eta Txiribiton? Txiribitorek urte askotako kartzela izango dik. Alde, ospamendik! Bai, jauna. Egia ote da Txiribiton lapur gaizto bat dela? Don kikilikon kenduta teleberri jarriko ote dute? Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Txupek beti goze, ez zinase, beti zebilen dena tripirezka. Eta txip, gaixo txip, askazuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigari baka. Eta txip, gaixo txip, askazuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigari baka. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Txip beti, ip, askara hurbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, pluk, eta urrup. Eta txup, urde txup, bien bazkaz beteka. Eta txup, urde txup, pluk, eta urrup. Eta txup, urde txup, bien bazkaz beteka. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Txupek behin, txurrin, txipen bustan harina, ahoskada batez jantzuen. Txipek korro, negar naztan zotinka, txupek irri, sabel beteka. Txipek korro, negar naztan zotinka, txupek irri, sabel beteka. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baina egun batez, jaun tripero etorri. Honek txip utzi, ez baizuen aski gantz eta txitsi. Txupekin txurrin, lukainka eta odolki, txip egon lasaiki, noiz baiti izango izandi. Txupekin txurrin, lukainka eta odolki, txip egon lasaiki, noiz baiti izango izandi. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Beraz ik potolo, ez duk izan behar txip. Aizak potolo, ez adi izan inoiz txup. Baina ik potolo, txingarreta talo. Baina ip, ez izan dena trip. Baina ik potolo, txingarreta talo.